Postuko da esaten badio. Harry Gabilondok nola ez testosteronarena atera du. Kolonia gisa botatzen duela, eta barre egin dute emakume biek. Orain Amerikarra da gaiztoa dela esan diona, eta ez dakiela ondo zenbateraino abaituak. Arestian gogora etorritakoa bota dio. Auskalo zer esaten duen berari buruz bulegotik irteten denean. Nahi zukeena baino zereagoa agidanez, Harry Gabilondok zinetan. Zutas, ezertxarik ez, aitortu baitio. Es el médico más interesante y honesto que conozco. The most interesting and honest doctor I know. Do you understand? Baietz dio Amerikarrak. Eta louzenguak eragin dion lotxa disimulatzen eragindu da abaitua. Guztiei esango diela gauza bera erantzuteko zegoen erizaina atean jo gabe sartu denean. Eta hirurei banan jakinmineko begiratua eman ondoren errezetak antolatzen jarri da mahai ertzean. Jendea daukate zain dagoeneko plastikozko edalontziak eskuetan altxatu dira bi emakumeak. Kendo egin dizkia baituak, eta ez paperontzira bota. Atartea lagunduko die. Badaki Gabilondok aditasuna eskatzen duela eta beren gandik espero duen prestasunaz tratatzen alegindu da. Ondorengo esker on erakutsiek abaildu egiten badut ere.